Kaixo, gaur iraiak laua da, asteartea ongi etorri magazinera bertze behin hemen gaude eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Politikoak gaurkoan lehenik eta behin Patxi Urrutia gure analista politikoarekin egonen gara, ustelkeria kasuez eta bertzein bat kontuz solasean eta ondotik Sabino Kuadra handiarekin egonen gara, San Fermin 78 gogoan ekimenaren aritik, hain zuzen ere Martin Villaren Argentinako prozesu judizialaren kontu hor egon diren gora berez hitz egiten, baina hori dena baino lehen ez gaitezen betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Iraiaren lauan 1989an Luis Lehenengoa Nafarrokoa, Nafarroa eta Frantziako errege eta Xanpaina eta Brieko kondea jaio zen. 1982an, Erroman, Gregorio Ama-hirugarrena aita santuak Gregoriar egutegia ezarri zuen dekretuz Juliotar egutegiaren ordez. Urriaren lauko gaua osteguna zen, baina urriaren 15 izatera pasatu zen, ostirala. 1970an, Janis Joplin, estatuatuar rock and roll eta blues abeslaria, rockaren historian izartzat hartzen den lehenengo emakumea hil zen. Eta 2017an Jesus Mosterin bizkaitar filosofoa hil zen Bartzelonan. Eta ikus dezagun aste honetako agendan zer dugun. Asteartean, Airaren alpistegia bertso antzerkia Barainenen seietan. Baitere txakurrari gauean gertatutako istripu bitxia Uharteko irakurle taldea bilduko da 6:30. Horretaz gain gaur Nafarroko basoak izeneko hitzaldia egonen da Iruñeko geltokin Miguel Mari Elosegi luze basozainaren eskutik 7:00. Baita ere epizentro mikroerakusketa zikloa Labagunean, Iruñean 7:00. Eta film laburren emanaldia Nafarroko Filmotekan 7:30. Asteazkenean Natur Eskola etxeko konponketak 5:30 ikastaroa izanen da. Horretaz gain pentsioak eta emakumeen egoera hitzaldia geltokin 7:00. Ostegunean Azia musikala Labagunean 7:30. Eta ostiralean Olaia Intziarteren kontzertua Totem Aretoan 8:30. Baita ere kontzertu gehiago Sofokaos, Sorkari eta Merina Gris 11:00 kontzertua. Eta larun batean Korri kuru korri, aurrentzako antzerkia Zibibox Sanduzelain 6:30. Bukatzeko basotik itsasora zinema eta dantza Zizur Nagusiko kulturetxean 8:00. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen azalean Gobernu Zentralak funtzionarioen soldata 9,9% igoko du 3 urtetan. Komisiones Obrerasek bat egin du proposamenarekin eta UGT onartu egin zuen, baina ez du uste nahikoa denik. Akordioa erreferentzia izango da gainerako administrazioentzat. Elak grebara deitu du sektore publikoan erosteko ahalmena berreskuratzeko. Enozentrumen estreinaldia argazkian, Nafarroko ardoa sustatzeko ikusentzunezko esperientzia izango da. Berri gehiago, Nafarroako 37 etxebizitza publiko birgaituko ditu alokairu gazterako. Eta Navarrasumak beste alde batera begiratzen du Los Arcoseko zirkuituan egin zen iruzurrean. Diario de Navarran lerroburu nagusian, enpresek eguzki plaken aldeko apustua egiten dute argiaren gorakadaren aurrean, eskaera handiak gainezka egiten dio Nafarroko instalazioari. Argazkian Osasunaren entrenamendua, Osasunak pedalei gogorrera egiten die jarri dute izenburuan. Eta beste albiste batean, Estatuak funtzionarioen soldata 9,9% igoko du 3 urtetan. Gara egunkariko lerroburuan berriz, Nazio Batuen erakundeak adierazi du inflazioaren aurkako neurriak atzeraldia azkartu dezaketela. Nazio Batuek alarma ahotsa jarri dute herrialde aberatsen, interestasen igoeren eta politika fiskalen aurrean mundua atzeraldi globalaren atarian jartzen dutela ohartaraziz. Norabidea zentzuzkoa eskatu dute. Argazkian pilotariak ageri dira. Jokin Altuna, kaiola ireki batean gainditu beharreko aurkaria izenburuan. Eta berri gehiagotan, Araban adingabei abusoak egiteagatik egindako epaiketa epaiaren zain. Berri egunkarian, Lulak irabazi du bozen lehen itzulia Brasilen, baina alde txikiarekin.
Langileen alderdiko hautagaia ez da botoen erdira iritsi eta 5 puntura baino ez du utzi Jair Bolsonaro egungo presidentea. Hilaren 30ean lehiatuko dira biak bigarren itzulian. Argazkian Ukrainako armada Khersonen sartu da. Eta izenburuan Errusia frontean atzera. Beste berri batzuetan, Labek eskatu du ostalaritzako hitzarmena aplikatzea globoko langilei. Eta Kinka berriaren podcast berria krisi ekologikoaz. Bukatzeko Euskal Herria Irratia beti bezala, berri nagusi batean, sutea bardean Espainiako armada maniobrak egiten ari den bitartean. Nafarroako suhiltzaile zerbitzuko kidek esku hartu dute astelehen arratsaldean bardean aireko armadaren tiro poligonoan izandako baso sute batean. Bertzalde, 1300 gaztek baino gehiagok hartuko dute parte sarean euskaraz. Eta azkenik, 32 orduko lanaldia proposatu du Labek Volkswagengo enplegua babesteko. Eta ea gaurko eta biharko eguraldia nolakoa den. Gaur asteartea eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Lainoa sortu da barnealdeko zenbait lekutan, baina behin desagertutakoan giro eguzkitsua nagusituko da. Itsasertzean ekialdeko haize suabea ibiliko da eta kostaldetik hurbil dauden lekuetara behe-hodeiak sar daitezke. Temperatura ezer gutxi aldatuko da, barnealdean maksimoak 25 eta 30 gradu artekoak izango dira eta kostaldean baxuagoak izango dira. Eta bertzealdetik asteazkenean eguraldi eguzkitsuak jarraipena izango du. Goizean goiz lainoa sor daiteke, baina goizak aurrera egin ahala zeruak oskarbi garatzeko joera izango da. Goizean hego ukituko haizea ibiliko da, apur bat bizi, batez ere mendi inguruetan. Arratsaldetik aurrera haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta horrekin bat Kantauri isurialdean hodeiak ager daitezke egunaren amaieran. Baina oraingoz ateri eutsiko dio. Temperatura ezer gutxi aldatuko da. Eta mabortzean behin, izaten den bezala gaurkoan ere, gurean, Patxi Urrutia, hartxeko etxekoa dugu hemen, gure analista politikoa, aktualitatearen errepaso bat egiteko. Atxaldeon, Patxi. Baita zuri ere. Mil esker etortzeagatik, gaur ere zerrenda luze bat dugu, ea horietatik zer jorratzen dugun. Lehenik eta behin Patxi torri eta mahai gainean jarri duzun lehendabiziko gauza zen ustelkeria kasuena. Bai, korrupzio kasuena, eta horietatik entzutetsuena, orain aste hauetan bolo-bolo ibili dena da, Los Arcosen kontuarena, hasieratik polemikoa izan zen, egitura hori, azpiegitura hori, eta okerrezpanago Patxi, prezioaren erdian saldu da. Seietei batean. Seietei batean. Bai. Osea que, eskandaloa izan da, salatu eginda, oso ezaguna zen gaia zen hau, Los Arcosko zirkuitorena, eta hemen momentu batean, astakeri bat egin zuten, beste asko egin izan dituzten moduan, ordukoa Sanz izan zen, argazkietan agertu da Sanz alde batetik, eta Torres Soeko parlamentuko presidentea ere hortxe zegoen, Soeko izanik ere, eta hauen artean zer egin da, askotan eta gehiezkoenetan egiten den moduan, sodena horretarako dago, diru hoi bereskuratzeko esku pribatuetara gateko, eta ongi landu dute, egin dute hor, Samaniego delako konstruktore batekin, berari eman diote egiteko, berak egin behar zuen dena, bere gain hartu behar zuen, baina pixkanaka ganda galera guztiak pasten Nafar gobernuari, eta Nafar gobernuak hartu egin ditu. Beste erabaki zentzuri gabeko bat, pentsatu gabe, kalkulatu gabe, orai abiadura handiko trenen inguruan dabiltzen modu berberean, eta orai azkenean kontuak agertu dira, eta lausosetan 60 milioi gastatu dituzte hoi eskuratzen hoi egiten, eta orai 6 milioitan saldo egiten dute. Lotsagarria, diru publikoa da, eta gehien bat hemen kezkagarria dena, da horrelakoak eginta, ez dela inolako neurrik hartzen, eta hauei ez zaiela inolako zigorrik jartzen, porque normal izango zen orai, Sanzi eskatzea
hemen galuden diru hori 50 milioi horiek berak ordain dezazkela, zergatik, beraren erabaki oker baten ondorioz izan da hau. Baina ez da ezer pasten, ez hori bakarrik. Zerbait irabazi bali medu, komisio kobratu bali medu horiek estali egiten dira, eta hemen ez da ezer pastu, ez? Nik uste dut hau salatzeko modukoa dela eta nafartar guzi ekin beharko zutela. Eta horrelako gauzak, gehien bat gure gizartean sartu behar genuen ideia bat, nola horrelako gauzak egiten dituzten personak ez dituztela gero ukitzen alere horrelako dirutzak, ez? Baina ez da hau bakarrik, zerengatik bertze askore badaude nola tala horako kudeaketa izan dituztenak. Eta oraintxe bertan horren moduko bertze bat ere badago. Eta da Maderas de Txauri. Unen inguruan ez da kanpaina publizitariorik egin, guk ere ez dugu gehiegi salatu, baina horre egin zuten hor erosketa bat ez, Nafar gobernua sartu zen negozioan pribatu batekin, pribatuak egin zituen obra, pribatuak eraman du sosa, eta orai, hor dago dena galduta, gainbertze diru galduta, eta inori zizka hemen ardurak eskatzen. Eta ardura badaude, eta ardura dire, UPN-eko bi konseilari, bai Armendariz eta bai Markotegi. Zer egin zuten hauek? Hauek hor Etxauritik Belaskoingo bidean atratzen zara ezkerraldean animeleko plantazio egin zuten, erranez, zirela gereziak eta giltxaurrak, baina materias, arbol nobleak edo zirela, eta 20 urten buruan, zertifikatu ezagoela 20 urten buruan, hoi salduko zela animeleko prezioan zerengatik ziren zur oso onak, gauz guztietarako. Hor daude denak, hantxe daude Etxaurin, usten aldituzu, herritik atratzean, eta hantxe daude horrelako zutu itxiki batzuk, eta hor ez da ezer pastu, eta hor inork ez du azalpenik ematen. Eta hori, ez da izen bat milioi ere gustatzen. Eta gainera hor, olako ideia izan zuena, zen Barzinaren lagun bat. Eta ze pasten da, hemen ere berriz, bertze horrelako negozio bat izan da, zalantzari gabe dirua eraman dute beren sakeletara, zerengatik diren informe, eta begiratzen zuen nolakoak diren gainera, zeren hoi onartu bertzen egunean, zenbait teknikarik ere ematen zuten botoa, zuten boto eskubide horren inguruan beren ideia irakusteko, bereiek abstenitu egin ziren, ikusizta horrelako proposamena ez zuela irten biderik, hori izan da. Eta bertze kasu bat ere orai, izan genuena oso fortea izan zen, kajaren, Nafarroko kutxaren desagerpena, kudeaketa tamalgarri baten ondorioz, orduen ezagutu genuen Enrique Goñi, nola langileen erdiak kaleratu zuen, nola helikopteroak eta ordaintzen zituen bere kliente batzuk Parisen barne erabiltzeko, eta horrelako animaleko astakeriek egin zituenak, eta azken finean, kutxa desagerpenean animaleko lan egin zuena, ez? Eta non ikusten dugu, eta gaur preziski, gaur atxaldean, 7:30, badago bilera bat del Club de Roma, ez da isusean sobera zer den, baina negoten atzara tranquil, ez dela hartoi horrara gateko, eta ez dela ere norbaiti dirua emateko beraien arteko asuntoak dituzte, eta hor ze ikusten duzure kutxa, kaja, animeleko kartela handi bat ere. Eta baina hau zer da? Berriz ere, hau, Goñi hau, horrelako sasetan, eta dirua, hainbertze diru bere eskutik pasten. Baina horrelako jendeak ikusita gainera ze lapurretarako bokazioa duten, nola uzten altzaie horrelako dirutzak eta kudeatzen. Lotsagarria da, penagarria da, eta gero lotsagarria dena da, atxaldean, itxierako hortara, gonbidatu dute Nafarroko presidentatara joango da. Hemen deus gertatu espaliz bezala, baina Enrique Goñiren gandik diru guzia behar da partizen, eske ezin daiteke sinetxi horrela funtzionatzea hemen gauzak, ez? Eta ez nahi baduzure horren inguruan bertza gauza bat ere badugu, kutxaren bulegoak alokatu egin zituenean, alokatu, baina beren jendeen tartean eta eguneko 7 probetxua emanez. Gainerakoak hor bere diruarekin nahi duten, galduten egiten dute, baina beraientzako jarri zituzten modu batzuk non, beraien diru batzuk, bereiek erosten altzituzten akzioak, eguneko 7 etekin izango zuten. Horlako eskaini bat zioten nafartar guziei, pentsatu zein ongi biziko ginen. Baina beraientzat, beraiendako horrela da. Eske UPN
Nafarroako eskuinak oidu bere ideia buruan sartua. Nafarroa beraiena da, beraiek egin dezakete Nafarroarekin nahi duten guztia. Eta, karo, horrelako gauzak, gero eta gehiago ikusten ari gara. Beste salmente ikeragarri bat egin zena. Izan zen aire errota horiena, 700 milioi euroko onurak ekartzen atziguna, pues oparitu egin zuen akzionari. Eta ez dizu, nola daitezke horrelako gauzak? Bertze opari bat, Salesian eusena. Igual unei buruz, jendia ez da usertuko hitz egitera, zertaz, pues Salesianoak azkenean irakaskuntzan ere badutelako. Baina berdin da, propietatea hor dago. Zer dirua, nongo diruarekin egin da Salesianen kolegio berria? Noren diruarekin? Nafartar guzien diruarekin, baina norena da? Frailena. Eski, hemen denak estaltzen dire, baina privatizatu. Eta ia horren inguruan sartzen bagara, zaharren residentziak eta ikusi beharko genituzke zer demonio pastu den hor, zer demonio eri den pasten, eta nondik nora doazin gauzak. Hain zuzen ere, Patxi urriaren batan, okerrezpanago izan zen, zuk zaharren eguna erran duzu, helduen eguna, eta egita horre egon zinen? Bai, urtero bezala manifa bat egin genuen, zoritxarrez parte hartzea eskasa izan zen, hor mugitzen garen jendea jubilatu egara, eta gehien bat arazoak ez da guri dagokiguna, zerengatik erretreta nahiko modukoa dugu, guretako hauniz behintzat, adin bateko jendeak, eta hor egin zen manifa bat, aldarrikatzen ere, jornal minimo bat edo diru sarrera minimo batzuk izan dituzela Nafartarren etxe guzietan, minimo bat. Eta horren inguruan egon ginen, eta uste dut, importantea dela gehien bat gogorra ekartzea. Begira ezazu, gaur ikusi dut egunkarian, eta lehenagotik ere entzuna nuen, erraten dutela eguneko 9 igo behar dituztela administrazioko jornalak baita jubilatuenak ere, baina gezurra da, falsukeri bat da. Zertaz da falsukeri bat? Delakoz eguneko 9 igo behar dutela 3 urtez. Eta 2, 3 eta 2. Baina, karo, bizitza ez da igotzen ere eguneko 9, urte batez eguneko 10 gaten bada, eta guri eguneko 2 igotzen badigute, horri gara du eguneko 7 galtzen dugulak ere eros almeenetik. Eta, karo, nola denak ere hitzak, espresioak, errateko moduak ere falsuak dira. Falsutu egiten dituzte, azken finean gu, konbentzitzeko ez dugula arazo gehiagirik eta behar ditugula gauzak eta prestatu, barkatu. Eta Patxi, aipatu dituzu zaharretxeak ere bai, hori izan zen urriaren bateko bertze ez dakit, aldarri bat, edo keixa bat, edo? Bai, eske lehenguan hori izan zen, torri ziren Nafar gobernutik, horiek zaharretxeen manifa antolatu zuten taldeak, eskatu zuten Nafar gobernutik ere informazioa ekartzea zaharretxean nola zeuden ikusteko, ez? Eta hor agertzen da, horko arduradun, Nafarroko gobernuan horren arduraduna dena, Inez, eta, kontatzen zizkun historia batzuk, non Alizia zorionezko gazteluanko bizi bagina bezala, ez? Eta errealitate gordin eta oso gogor bat badago. Eta errealitate gordin eta oso gogorra lehenguan ikusi ginoen Goaiominekin telebistan. Zer izan da hor, hainbeste jende hil egin dela, hil egin dituztela, hainbeste zahar eta gehien bat Madrilen. Hainbeste zertaz, negozioa dago tarteko. Eta alde batetik, imagina gorde behar da, eta horrengatik falsutu behar ziren datak, baina bertze aldetik ere, Madrilen, residentzietan, jendeak ez zituzten eramaten arat, eta uzten zituztenan, adibidez, merezi ez duelako beraie bizitzia. Xaharra balimezen, edo ja gaixotu balimezen, edo sindrome daun balimezen, hori denak uzten ziren bazterrean. Ze pasten da hemen? Hemen pasten da hori, zerbitzu bat behar dela, gizarteak behar ditu, xaharrak ere mantendu, zaindu, edo irtenbide bat bilatu. Eta normala zen, badaude hainbeste irtenbide, lantzen ez direnak, pisu sozialak, horrelako gauza badaude, eta idire gero eta gehiago lantzen. Baina, gehien bat, residentziak izan dire, zaharrak kudeatzen dituztenak edo zaintzen dituztenak, ez? Eta ze pasten da, privatizatzen nahi direla denak. Zertaz,
kristoi negozioa delako zaharretxe bat kudeatzea. Kristoi negozioa. Eta hor dituzu, zer egiten duten, hemen, erkidegoan hainbertze PNV-ko jendea sartzen dire hor kudeatzen gero. Horiek, hainbertze, beraien talde bat hor, diru bursak, ari dira, diru funtsak ari dira, nolabait ere diru hori kontrolatzen, diru hori eta kudeaketa hori egiten. Ze pasten da? Pues nola beharra badagoen, eramaten dituzte, baldintzak ez zedi bosta xola. Hor, importuen gauza bakarra eta kuenta de resultauz. Eta urte bukaeran zenbat, eta badago bus fondo bat hor, 200 milioi euroko etekinak izan duenak. Eta hau da, Madrilko presidenteak kudeatzen duen funtsa bat, ez? Eta bueno, hortan gaude horrei sartuak, zein zaharrak balio dute Florentinori ematen dioten dirutzaren parekoa, ez? Hor markatzen dela nolabait. Eta lotsagarria da, ezin da jolastu horrelako begirazazu. Eta data nahi dut argi geratzea. Nafarroan, Iruñan, edeki da zaharretxe bat, zeinean zu normala bazaude, zure kabuz egiten albadituzu zure buruko gauz guztiak, ordaindu behar duzu 3.280 euro, hilebetero. Eta zuk dizu, baina hau zer da hau? Baina hau zer da? Hor duzu bertze bat ere, zizur txigia eta zizur tartean sartua hor txopera batean, zoko batean, non leku zibilizatu hurbilena, hortik aparte dago kilometro erdira, eta ez dago bide duinik horri biltzeko. Eta hemen ze pasten da zaharrekin. Zaharretxeekin hemen negozio egin behar da edo. Eta hori izan da salaketa azkar bat, eta uste dut horrekin borrokan gehien bat guk segitu behar dugu. Baina gu nahiko genukena izango zen horren ondotik ere, gauen diez, guri baino gaztexo diren jendeak hor lotzea. Zertaz, azken finean beraientako ari gara lanean. Guk gure atra genuen goiti, eta bultzada eman genion, baina norai gertatzen ari dena da, badirudi, gu baino gazteo direnak, badirudi nolabait ere, joder, beraiek eskubide guztia dituztela deus egin gabe, ez guk altxatu genuen, mantendu bedere, muitu zuek ere hor dago eta gainera etorkizuna, pensioen etorkizuna oso ilun dago. Hemen murrizketak, pentsazu, aurten ja, gaden urtean, eguneko 5 galdu ginuen. Orai, eguneko 10 igo behar badu aurten, eta eguneko 2 igotzen badigute gure, eguneko 8 galtzen dugu. Eta gure aia hurbil dago, gure bukaera, baina zuek bezalakoak etorkizuna urrun dago, eta hori denak, denbora hortan denean, bizimodu duin bat babestu behar duzue. Horrengatik, kezkagarria erabat jubilatuekin gertatzen ari dena, baina, bidenar ere, hortaz aparte ere, zerbait egin beharko dugu, eta espero dugu bertze jendea ere, jende gaztexagoa, lotu egingo dela irten bideoi bilatzen. Eta orai patxea nintzen oroitzen, bertze kasu bat nola hau privatizatzen denez, eta gero gainera diru publikoa erraten zuen bezala hasieran joaten da edozoin alkantaria eta edozein zokotik ez, eta orai burura torri zait ere, ganden hastean onartu zela publikoki HT-ak ez zuela merkantziarik eramanen, eta orduen, horrekin oraingoz ez da deuspastu, baina bai da, HT-aren kontrako mugimenduek urteak gaten dute erraten HT-ak ez duela merkantziaik eramanen, eta beraz, tren horren, nolabait ere, onura soziala gezur bat dela, zeren HT-a jartzearen arrazoia izango zen, kentzea kamionak karreteratik ez, baina ez baduk merkantziarik eraman bar, orain berriki onartu da, ez tituela eramango merkantziarik. Hoi, eta ikusi ere, esako urtegia ere, dotorrera inbertze diru sartzen ari dira, deus egin gabe bidezezu, zu kotxe bat erosi behar baduzu, lehenengo gauza egiten duzuna da, zure kartera begiratu edo zure etxeko zuloak, non dirua gordetzen duzun, begiratu, ongi kontatu, ikusteko ja horri aurre egiten aldiozun edo ez, edo egoten altzaren bide erdian, kotxea erdia ordaindu eta bertze erdia kendua ez duzulako zordaintzen ez. Eta hoide, hemen gertatzen ari dena, gaiunen inguruan ez da inolako ikerketarik, estudiorik egin horren balio ekonomikoa ezagutzeko. Eta hemen ikaragarria dena da horrek ez du bere
onurik ekarriko, ez du proetxoi ezingo diogu kendu inolako proetxorik, eta hor beti galerak izango dira ez dagoelako jenderik nahiko hor ibiltzeko. Eta orain arte erabiltzen zuten arrazoia bezala, merkantziak ere, kamionak baztertuko zirela, eta horrelakorik, salatu zen betidanik, salatu izan da, ez zuela etorkiz, eta azken finean, beraiek arrazoia eman diote. Baina ez dago gaia, ez dago hor, non dago gakoa? Gakoa da, diru publikoak behar duela pribatuen sakeletaragan, eta orduan hor, obrak eta konstruktoreak hor komisioa lasatzen dituzte. Eta politikari asko hortan ikusten dire. Eta gainera, lapurreta hori legala dira. Ze pasten da, adibidez, Iberdrola dirutza manejatzen, eta gero ministroak horra gaten bali medorko konseiluko kide izatera pasten bali madira. Karo, beraiek egun 1.000 euroko soldata bat badute, ezer egin gabe hilabetian bileratxo bat agertuz geroz kobratzen dute hoi, pues ya está, deser pasten. Baina kontzientziarik ez dago diru publikoaren sakratasuna, sakratua behar du izan diru publikoak, eta horrekin beharko zen, diru horrekin beharko zen gauzak ongi kristuen kudeaketa bat egin beharko zen. Baina hemen pensatzen dena da, hau egin behar da. Nola izan daiteke publiko izatea, holako ministroa sartu dela holako etxe batean, horrelako jornalarekin, deus ideik ere ez duela gai horren inguruan, eta inolako kontrapartidarik edo eskatzen ez bazaio, ez? Batxi hori izarela publikoaz eta Nafarroko gobernuaz eta bar, gaurko notizia eta atzoko notizia nagusietako bat izan da Lulak irabazi duela lehenengo itzulia Brasilen, ustez baino alde gutxiagorekin, Bolsonarorekiko. Eta pixket honen kontutik galdetu nahi nizun, Patxi. Ikusten nahi gara, bai Italian, bai Brasilen eta bertzetoki batzutan, parte hartzea jeisten ari dela, bozen kontuan ez, hauteskundeetan. Patxi, zure ustez, garrantzitsua da hor ere guk parte hartzea, bozkatzera joatea eta nolabait ere saiatzea, alderdi, ezkerreko alderdiak impulsatzen eta instituzioetan lan hon bat egiten. Zalantzarik gabe, eta begirazazu oraintxe bertan erain dezut, hauek bertze kontzientzia, ez dut erran nahi hemen inor duini denik edo erran dut, baina bai, erabat desberdina da eskuina, netiko eskuina, gehien bat gu Nafarroan hemen ikusten duguna, betiko eskuina hortik lekutzia, alde hortik utitzia, zergatik hauek, ja aspalditik mendeetan zehar daukate eskubide bat beraiek, uste duten eskubide bat beraiek hartzen dute beraientzako, eta da, kudeaketa eta diru publikoa nola gastatzen denez. Alde horretatik, eta bertzaletik, eske usten bat diozu eskuinari nahi duen guzia egiten, azken finean errepresioa duzu alde guzietaik, begirazazu hemen San Ferminetako Kuria kalean gertatutakoaren inguruan, ez? Deus ez zen pastu, baina, antolatu egiten dute, zerengatik eskuina heldu da, pakete guziakin heldu da hor gu iraintzera. Eta pakete hori da errepresio juridikoa, errepresio ekonomikoa, errepresio fisikoa, denak hor lotzen dire, eta inolako beldurrik eta lotsarik gabe lotzen dire gai horretan. Eta nik uste dut hor oso importantea dela, gehien bat jendeak ere ikusten duelako zorrelako ideiak, bertze motatako ideiak, balio dutela, gizartean ere horiek lantzen direla, konfiantza eman behar zaio herriari beraiek egiten duen gauzagatik edo beraiek ematen duten botoaren ondorioz, onurak izan dezazkela eta horiek behar ditugu galdetu. Ezin dugu guk ez da metro bat ere galdu, zerengatik hemen klase borroka badago. Eta hori argi zen behar dugu. Eta guk galtzen ditugun, hau sokatiran bezala da. Zu galtzen duzu metroa bertzeak irabazten du. Horrengatik zuk ezin duzu ez da metro bat ere utzi, zerengatik zure, ez da zu guzten duzu, zu galdu egiten duzu. Eta bertzeak irabazi. Horrengatik, nik behintzat niretzat egin beharreko sakratu bada hauteskunde egunean harara joatea eta boto ematea. Gainera, baduzu aukeratxo txiki bat nolabait ere etorkizuna kudeatzeko. Zergatik bedezazu oraintxe bertan gaur nik zer esango nuke txibite badoala bertze hoiekin bertze horko bilera horretara nolabait ere indarra emanez Erromako foro horri erregeztu zer ikustekorik
gizartearekin, lau espabilatu dirudunak, liru lapurretan aitzen direnak eta negozioak eta nola kudeatzen aldiren beraiek egin gehiago izateko, horri buruz hariko dira solasean gaur atxaldean, eta bera hor buru belarri, zu noren zerbitzurako zaude. Lau zentzurik gabeko, kontzientziarik gabeko personen alde, edo nafartar gehiengoaren alde, ez? Eta nik uste dut hor, sikiera egun horretan, badugu aukeratxoren bat guk ere, etorkizunaren inguruan zerbait errateko. Patxi, ez tegit, gai gehiago bakenituen, azkeneko bat hartuko dut bakarrik, eta hain zuzen ere, harikaren azorai gobernuaz eta azkeneko galdera honetan, Burkina Fasoren gaia aterako dut, zuk leheno aipatu nazuna, kameratik kanpo, eta, han bazegoen, zuk erraten zenuen, nola baitere, gobernari duin bat, eta estatu kolpe bat eman zen, eta orain, ze fasetan gaude? Afrikan nik uste dut hor bi herrialde izan direla, nola baitere, humanistak, bereziak edo sensibilitate oso berezia, eta gainera duintasun handiko personak. Izan zen Julius Nyerere Beiti hartako presidentea, eta Burkina Fasoko ere bai izan zen Sangara, orai dela 5-6 urte edo estatu kolpe bat emanta bota zutena. Sangara hau zen gizon bat irakurtzen bali medituzu zure beraren bizia, ikusiko duzu, ministrik kotxeak endu eta bizikleta ordaintzen zien. Bertzelakotz, azken finean soldata jeitsi, egiazko errevoluzio bat egin zuen hor, azken finean pobrea zirela, baina pobretasuna hori banatu behar zela eta elkartasuna denen artean landu egin behar zela. Bere lehen ministroa estatu golpe eman zuen eta bota zuenak azuetik. Geroztik ez dira gelditu, 3-4 estatu golpe izan dituzte. Ze pasten da hemen? Beti pasten dena. Nork antolatu zuen estatu golpea? Afrikarrak ez, Parisen. Eskego badugu eskubidea mundu guztian egontzeko. Kapitala badu eskubidea nahi duen egiteko leku guztietan. Hil, gobernuak endu, estatu golpea eman eta garbitu zuten, Sangara. Ez zuten nahi horrelako ejemplurik izatea Afrikan. Zergatik Sangararen aurrera egiten bazuen, bertzelekuten ere hasiko ziren planteatzen horrelako etorkizuna landu zitekeela bertze herrialdetan, eta horretarako garbitu zuten. Eta herenegu, orai mandituzte, hori dela 7 hilabete edo eman zuten estatu golpe bat, eta aganen hastean bertze estatu golpe bat eman dute. Orai, denen nahi dut ere hortik zerbait hartu, edo ongi beren burua kokatu edo, baina azken finean betiko gaia dugu. Nor demonio dire frantsesak horra joateko, hango gobernuak baldintzatzeko edo haiei errateko nola antolatu behar duten beraien bizimodua eta beraien harremanak. Triste, baina azken finean diruak agintzen du mundu hontan eta diruaren kontra egin behar dugu. Borroka bat lotu behar dugu diruaren kontra eta gure gizartean bertze baloreak landu, baina hau oso gogorra eta zaila da, eta horren ondorioa da, eta horrelako gauza nahi dituna, da, atzean dagoena Ukrainiako inbasioa dela eta. Hor ere, kanpotik bazterran hasten eta hor Amerikarrek alde batetik, eta gehien bat, beraiek hor kanpoan daudenez, beraien herrialdean hor ezpaiteko gorrokarik, eta horrai dire baina, norai da gerra hori mantentzen? Amerikarrak, beraiek egiten dutuztelako armak saldu bertzei, eta bertzeak nahi dutelako bertze indarkeriaren bitartez beraien egoera mantendu edo beraien nahi duten egin, ez? Nor atrako da Patxi galtzen gerra hortik? Nor? Ukrainiako langileak eta Errusiako langileak eta beraien familiak nahi dut. Jende xumea, hoi izango da galtzaile. Nor izango den irabazle? Kapitalista guziak. Horai ere ikusten ari gara, zenbait enpresa edo zenbait talde gutxi txikiak, izanik, hainbertze diru irabazten ari direla. Eta azken finean gerrak beti egiten dire pobreak borrokatzeko, pobreak hiltzeko, eta gutxi batzuk aberatsak oraindik ere asko zera gehiago aberasteko. Hemen oker gabiltza zergatik hainbertze lekuten, nonta Yeltsinen kontra zerbait erraten den, badirudia dena konpondua dagoela, ez? Eta hemen ez dago ezer konpondua, azken finean pobreak eta langileak
guk horrelako ondorioak pairatu beharko ditugulako, eta gu ere gerran gaude, zergatik Europar haunitzetako, herrialde haunitzetako armak harat joaten ari dira, eta gainera diru honean, prezio honean saltzen Ukrainiarrei. Ikusi duzu, ustelkeria kasuak, zaharretxeak eta pentsioak, gobernuak, gerrak, izpide gaurkoan Patxi Urrutiak. Patxi, beti ere denbora motz geratzen zaigu zurekin, baina, hemendik 15 egunetara ere hemen izanen zaitugu berriz, beraz, mila esker. Irrikitan egongo nahi zuretetatzeko berriz ere. Eta ea zer dagoen Iruñeko udalean, ze albiste. Iruñeko gizarte larrialdietarako etxebizitzen funtsa handitzeari esker, 100 familiak bizitegi baliabide bat eskuratu dute. Legegintzaldi honetan, udala 2,9 milioi euro inbertitzen ari da etxebizitzak birgaitzeko bizitegi irtenbideetarako, aurreko legegintzaldian baino 1,3 milioi gehiago. Eta iraunkortasunetik abiatuta turismoa planifikatzeko Pamplona San Fermín 365 proiektua kudeatzen laguntzeko kontratuaren lizitazioa onartu da. Proiektuak 5,4 milioi euro jaso ditu Next Generation EU funts Europarretatik aurre ikusitako 13 jarduerak gauzatzeko. Eta La Bicicleta en la Escuela udal programak 1000 ikasle baino gehiagori eskainiko die prestakuntza ikasturteko lehen 3 hilekoan. Tailerrak egingo dira 6 ikastetxetako lehen eta bigarren hezkuntzako 52 ikasgeletan, bizikleta bidezko joan etorriak eta ikasleen autonomia bultzatzeko. Azken aldian lerroburuetan ikusi ahal izan da Martin Villaren kereiaren eta auzipetzearen kontu guzti horretan nolabaiteko porrota egon dela, baina askotan hedabideetan nolabaiteko simplifikazio bat egiten da, gehiegizko simplifikazio bat, eta kasu honetan badirudi halako zerbait gertatu dela, eta hain zuzen ere 78ko San Ferminak gogoan taldeko jendeak komunikatu bat atera du, hau nolabait ere matizatzen eta erraten ez dela guztiz hola, eta oraindik jokorako eta partida asko geratzen direla. Eta guzti horretaz pixket, solasteko eta gozako argitzeko gurean Sabin Kuadra dago, hain zuzen ere talde honetako kideetako bat. Sabin, arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, eskerrak zuei. Bueno, Sabin, lehenik eta behin kokatzeko, galdetu behar dizut aurrerago, ea zertan datzan, zergatik arratan duzuen ez dela porrota bat eta, baina merezi du nik uste, lehenik eta behin, pixkat lurra hartzeko, nolabaiteko sintesi txiki bat egitea kasu honena, bai? Batzutan ez gara sobera ongi argitzen edo, eta kontua da, kereia guzti hauek, ez? Eraman zirela, nolabait ere, frankismoko buru guzti hauen inguruko akusazioak, eraman zirela Argentinara. Bueno, konta iguzu pixka, zer gertatu zen hemen? Bueno, bai, Argentina joan ziren kereila eta salaketa asko, Estatu Espainolean justiziako auzitegi guziek itxiak aurkitu zituztelako. Ate joka ibili ziren jende asko eta talde asko, oroimen historikoko elkarte asko, eta erantzuna berdina izan zen kasu guztietan. Biderik ez egola hemen justizia eskatzeko. Eta orduan, posibilitate hori sortu zen bertan, Argentinan, Buenos Airesen, bertako batek, kereia bat aurkeztu zuen, Serviniren epaitegiaren aurrean, justizia universal printzipiotan oinarrituta, eta hemendik, Estatu Espainoletik, Euskal Herritik baita ere, jakina, pentsatu genuen, agian, leku guztietara jo behar.
Eta hemen itxita badaude ate guztia, zergatik ez Argentinara ez joan. Eta, bueno, hori izan zen, kontua. Eta pentsa, Argentinako kerillaz hitz egiten, kerilla argentinarraz hitz egiten dugunean, makro-sumario, makro-kerilla batetaz hitz egiten ari garela. Eta makro-kerilla horretan badaude, gutxi gora bera, 1000 bat salaketa eta kerillak aurkeztuak. Orduan, jendea pentsatzen du, bueno, kerilla bada. Ez, da kerilla potolo bat, serioski hartuta, serioski landuta, eta hortik atera diren gauza guztiak. Sabin, memoria historikoko ekimen haunditzek, talde haunditzek nolabait ere antolatutako eta bultzatutako kereilak dire hor, 1000 kereilak. Bai, bueno, hemen Euskal Herritik dozenaka oroimen historikoko taldeak daude sartuak, eta horien artean San Fermin 78 gogoan taldea, ezta? Eta gurekin batera, Gasteizko martxoaren 3koa, eta Goldatu, eta Arrasateko beste elkarte bat, eta estatu mailan hor mota guztietako kereilak sartua. Eta mota guztietaz hitz egiten dugunean, badaude Bebe Lapurtuen elkarteak, esiliatuen elkartua, torturatuen elkarteak, lan esklabua egin zutena, eta mota guztietako salaketa eta kereila horiek sartua daude horretan. Errepikatzen dut, hemen Estatu Espainolean kanporatuak izan zirena, epaitegi guztietatik. Sabin, nik pixketo behu ulertzeko, kontu judizialetan galtzen garen hauentzako. Kontua da, nolabait ere, edozein herrialdeko auzitegiek badutela bete beharra halako gauzak ikertzeko, baldin eta gizateriaren kontrako akusazioak edo krimenak baldin badira, nolabait ere. Hori da, guk ulertzen duguna, eta da, Estatu Espainolak ulertu duena zenbait kasutan. Orduan, Estatu Espainolak Guatemalan, Argentinan, Txilen, El Salvadorren gertatutako sarraski kasu askotan, errudunak hemen Estatu Espainolan epaituak izan dira, eta arduradunen kontrako sententzia oso gogorra jarri dira. Orduan, Estatu Espainoleak kanpoko gizateriaren kontrako krimenak epaitzeko, bai, ulertzen du gauza dela. Baina zuk esaten badiozu epaile bati, ezu, El Salvadorrekoa ongi, Txilekoa ongi, Argentinakoa ongi, baina hemengoarekin zer gertatzen da. Eta orduan, erantzuna izan da, orain artean, bai, amnistiaren legea hortxe dagoela, preskripzioa hortxe dagoela, eta holako arrazoiak. Eta nazioarteko mailako legedia ez dela aplikatzekoa hemen. Orduan, bi aurpegi azaltzen ditu Estatu Espainola. Giza eskubideen alde kanpokoen kasuak aztertzen dituenean, baina hemengo sarraskia frankismoarena askoz gogorrago, askoz luzeago, askoz krudelagoa izan zena, Txilekoa baino, Argentinakoa baino, El Salvadorrekoa baino, kasu hori ez da aipatzen. Erraten den bezala batzuetan, kalean uso, etxean oso, ez? Badago nolabaiteko sesko. Bai, kalean, bai, oso zuzen nara. Eta, Sabin, horretan sartu horretik, ez dakit memoria demokratikoaren lege berri honek hor zabaldu duen abaguneren bat hemen bertan, Espainiar estatuan bertan gauza hauek ikertzen hasteko edo? Bueno, memoria demokratikoaren legea gauza asko aztertzen ditu. Baina justiziaren aldetik nik esango nuke, eta nik uste dut, inkluso aldeko bozka egin dutenek gauza bera esaten dutela, justiziaren gaia, justiziaren alorra, justizia lortzeko posibilitateak horretan utxune nabarmenena. Zeren azken finean ez ditu irekitzen ateak, frankismoak eginiko sarraski guztiak, krimen guztiak, hildako
guztiak justizia emateko. Ez epaitzeko, bakarrik ez, eregitzen du aukera ikertzeko. Ez da ere. Bakarrik, orain, indarrean dagoen kode penalarekin, gizateriaren kontrako krimenak epaigarriak dira 2004tik aurrera. Baina ez aurreko kasuak. Zeren data horietan indarria jarri zelako, Estatu Espainolak indarrean jarri zuen nazioarteko maila zegoen legedia. Baina aurreko kasu guztiak, Gerra Zibilekoak, frankismoaren krimenak, transizioan gertatu zena, eta transiziotik 2004 arte egindako krimenak baita. Sabin, zuek zehazki irakurriko dut erran duzuela, komunikabide handien titularrek aditzera eman dute horrek, hau da, auzipetzea bertan bera geratu izanak, Martin Villaren auzipetzea bertan bera geratu izanak, ministroiaren errugabetzea eta erabateko garaipena ekarri duela, hau da erran dutena edabidek, argi eta garbi. Baina zuek erran duzu, gauzak ez dira horrela. Orain hori ikusiko dugu, lehenik eta behin, Martin Villari zehazki zer akusatzen zaio. Bueno, pitin bat luzeagoa hitz egin du. Esan du, makro kerella bat dela, kerella argentinarra, eta 1000 kasu horiekin, Servini epaileak 22 inputazio egin zuen bere garaian, orain 12 urte, pertsona importante, frankismoko pertsona importante batzuen kontra. 22 inputazio horietan agertzen ziren Francoren ministro ohi batzuk, Licinio Lafuente, Fernando Suárez, Martin Villa, adibidez, Polizia eta Guardia Zibilak, Billy el Niño, Kapitan Muñecas, kapitaina, Bizkaia aldean ibili zena torturak egiten egun oro, badaude epaile batzuk, frankismoko epaile batzuk, orduan, hortik sortu ziren 22 inputazio. Inputazioa zer den, ustezko delitua ikusten duela epaileak, pauso bat emateko. Salaketa sartu dira, onartu egin dira, tramitazioan, eta aztertu ondoren esatu du, ustezko frogak hemen badago. Merezidu hemen segitzea ikatzen. Eta gero, 22 inputazio horietatik, kasu batean, Martin Villaren kasuan, hain zuzen, beste pauso bat egin zen. Eta inputatu izatetik, prozesatua izatera pasatu zen. Eta prozesatua zer da? Esan dut pauso bat aurrerantzako pauso bat dela. Prozesatua izatea da, epaiketa egiteko irekitzen direla ateak. Eta Servini epaileak ireki zuen ate hori, eta horrekin batera 10 milioi euroko fiantza jarri zion. Erantzunkizun zibilak erantzuteko. Orduan, pausoak izan ziren. 1000 bat salaketa eta kereila, 22 inputazioa, eta 22 inputazio horietatik prozesamendu bat, Martin Villarena. Beste 21ak oraindik, ez, hor daude. Bai, dena segitzen du. Eta Martin Villaren inputazioak izan ziren 12 hilketa egiteagatik, egin zirenak. Eta prozesamenduan 12 horietatik 4tik prozesatu izan zen. Orduan, baina gainerakoak, gainerako 8 horiek, 12tara ailegatu arte, segitzen dute martxan han epaitegian. Orduan, edozein egunatan gerta liteke, beste prozesamendu bat egitea, beste krimenengatik. Orduan, hori segitzen du irekita. Segitzen du irekita inputazioak, lehenengo inputazioak berdin. Orduan, Argentinan, gauza potolo bat, oraindik ere segitzen du martxan.
eta edozein momentutan alda daitezke gauzak. Orduan ja, alegatzen gara prozesamendura, ezta? Martin Villak prozesatua izan zen, 4 hilketengatik, 3 Gasteizen martxoaren 3koan sortu zirenak, eta 4garrena izan zen, hemengoa, San Ferminetakoa, Germán Rodríguezena. Horren kontra, Martin Villaren abokatuek errekursoa jarri zuten. Eta orduan, Gorengo Tribunalak esan zuen, argudio batzuei, bai, oniritzia emanen diagu. Baina, aldi berean esaten du, prozesamendua egiteko argudio nahikorik ez dago, baina ikerketa Servini epaileari esaten dio, segitu behar duzuzuk ikertzen asuntoa froga nahiko izan arte. Ez da itxi. Ez da itxi, ez da kanporatu. Eta agindua gainera, esaten dio, orduan, esan nahi duena da, Gorengo Tribunalak ere ikusten duela zerbait badagola, ustezko erantzukizun penalak badaudela. Eta esaten dio Servini epaileari, aztertu behar duzu gehiago. Orduan, momentu honetan, zein egoratan gaude? Inputazioak hor daude, 22. Martin Villaren 12 hildako ditu bere gain. Eta prozesamendua 4 hildakoengatik. Zer egiten ari gara gu momentu honetan? Denak landu, dauden inputazioak gorpuztu, froga gehiago eraman, beste prozesamenduak egiteko. Martin Villaren kasuan, berdin, froga gehiago eramaten epaileari, Servini epaileari, indartzeko hasieran egin zuen prozesamendua. Eta momentu horretan, egoera horretan gaude. Ze gertatu zen berriarekin? Claro, badakizu epaitegitan gertatzen dena. Azken erabakia, Martin Villaren abokatuek jakin zuten oso azkar. Eta hemengo prentsa nagusietan, komunikabide nagusietan agertu zen berria, guk ezer jakin gabe. Orduan, bertsioa izan zen Martin Villarena. Ez guria, jakina. Eta guk, plazaratu genuen prentsabarra, eta prentsabarrakoak egin zen Madrilen, eta hola, baina ja, bigarren botearekin. Lehenengo berria... Baina lerro burua izan zen, kasko itxera, eta ematen du aditzera, ez? Hori da, edabiden botere hori, Martin Villa nola baitere, ez zuela deus egin, hori, ez? Sortzen den relatoa hori da, ez? Itxida kasu. Kontuan izan behar da, Martin Villaren abokatuek errekursoa jarri zutenean, eskatzen zutena zen istea. Eta orduan, Gorengo Tribunalak esan zuen, prozesamenduarekin segitzeko froga nahikorik ez, baina isteko ez da ere. Irekita segitzen du asuntoa. Eta guza horitzen du, esan dizuana, ez da, froga gehiago eramaten, kasuak zabaltzen eta sakontzen. Hori ere, Sabin, garaipen bat da nola bitere, hau da, hauek ez dute itxi. Bai, neurri batean bai. Tabla zen, esan dezakegu, tabla zen geratu dela partida. Prozesamendu egiteko froga nahikorik ez, baina izteko ez da ere. Orduan enpaten, gaude, eta deskansoan. Bigarren partea, hortxe, aurrean dugu. Eta segitu behar dugu, indartxu eta gogoki, Eta hau ari gara egin beti ere, 12 hildakoetatik 4 horietan, ez? Bai. Martxoan 3koak eta... Baina gainerako 8 horiek ere hor daude segitzen dugu, gauza beste partidu bat. Adibidez, kasu, Gasteizko kontuarekin, martxoaren 3koarekin, 3 hildako bakarrik baliogarriak izan ziren prozesamendua egiteko, eta Gasteizen 5 hildako izan genitun. Eta 2 kasu horiek ere guk lantzen ari gara momentu honetan, esateko, ez, Martin Villa, zu Gasteizen badituzula
bost hildako, ez 3, eta horrekin gorpuzten duzu zure arrazonamendua, gorpuzten duzu zure frogak, eta azken finean, beste momentu batean, gorengo tribunalak ere esateko, bai, froga nahiko dago. Eta orduan ja hasiko zen epaiketa. Bai, bueno, epaiketaren prozesua. Bai, testiguak deklaratzeko, frogak aurkezteko, frogagi aurkezteko, bista orala egiteko, eta hola. Baina ja, nolabait ere, juizio bat horri begira, ez? Sabin, ze aukera daude orain, froga gehiago aurkezteko erran nahi dut, nondik tiratu orain? Baduzu ezuek nondik atera, gauza gehiago? Bueno, bai, hori da lantzen ari garena. Gasteizko kasuan, adibidez, aurkeztu gabe geratu ziren froga batzuk, aurkezten ari gara. Inputazioekin berdin. Inputazioak esan dute ministroiak, polizia, guardia zibilak, epaileak edo daudela. Momentu batean guk ikusi genuen, bueno, aurrera doa kontua, eta orduan, kasu horiek, inputazio horiek, zeuden moduan geratu ziren. Guk ez genuen gehiago landu, pentsatzen genuelako, hombre, azken finean, Martin Villaren prozesuamendua lortzen bada, eta aulkitxo batean eseri behar bada hor epaitegian, hombre, horrek esan nahi du frankismo osoa eserita dagoela hor. Eta orduan, horregatik agian, ez genuen mugitu behar genuena. Eta orain lantzen ari gara. Martin Villaren kasuan, eta Licinio de la Fuente, Muñecas Kapitaina, Fernando Soarezen, etcétera. Claro, baina Sabin, haunditzetan gertatzen da ez, jurisprudentzia egiten duela, hau da, claro, honek sortzen du aurrekari bat, nolabait ere, irekitzen baduzu epaitzen bada frankismo bat, ez? Frankista bat bere krimenengatik, hor ereki duzu atea gainerako 21 horien dako. Eta gainera ez da izango, Guardia Zibiliko kabo baten kasua. Martin Villa da gaur egun frankismoaren irudirik garbiena eta indartsuena. Martin Villa izan zen jefe nacional del Sindicato Universitario, secretario general del Sindicato Único Español, gobernador civil de Barcelona, ministro de Relaciones Sindicales, ministro del Interior, vicepresidente del Gobierno. Orduan, ez da edonor. Claro, hori da gertatzen den hemen, ez? Ez da nolabait ere erran, enpresa batean egon da istripu bat, hil dire 3 pertsona, eta orain ez, jarri behar da hori. Kasu honetan, da, ez da nola erran, juizio historiko bat, ez? Hemen gertatzen ari dena da, frankismoa bera ari dela jartzen, nori ez? Bankilloan ari dena da, eta horrek aldatzen du goititik bera historiaren beraren errelatoa, ez? Zeren, galdetu nahi izun, Sabin, gaur egun badago nolabait ere, olako frankismoko bururen bat epaitua izan dena? Ez, inoiz ez. Ez dago ez da bat? Ez. Frankismoaren garaian, baina ez. Pertsona importante batzuk epaituak izan ziren, baina ez, ministroak adibidez ez. Frankismoaren garaian, eta ondorengo urteetan, areta gutxiago, Inor ez. Hombre, epaituak galeko kasuan batzuk, kargudun importante batzuk epaituak izan ziren. Ezta? Barrio Nuevo. Hain zuzen, ministroa izan zen, Barrio Nuevo, bai. Eta secretario de Estado izan zen Rafael Vera. Eta horrekin batera, Bizkaiako delegado gobierno, holako kargu batzuk galeko asuntoan epaituak eta zigortuak izan ziren. De paso esan behar da, jarri ziren kondena guzietatik, bakarrik, 10 bat bete zela. Toda hostia,
irten zire 3. graduarekin, edo hori indultuengatik kalean geratu ziren, eta bar. Baina horiek nik uste dut izan direla kasu bakarrak, nik gogoratzen ditudana. Gaur egun, Sabin, pertsona hau, frankismoko buruetako bat izan zena, Madrilen bizi da, lasai ederrean. Bai, jakina. Pentsa, Martin Villaren kasuan, politika utzi duenetik izan zen Endesako presidentea, Sogekableko presidentea. Galizian Marea Beltza sortu zenean eta horrekin, ikerketa batzordean uste dute burua ere izan zela. Bankuen aurreko krisian, bankuak salbatzeko operazio horretan ere agertu zen buruzagi. Orduan, tipo hori segitzen du lasai negozio askotan, kondekorazio askorekin. Importantea da, gainera, kontua batzuk esaten dute, bai, eske, begira, 80 piko urte ditu tipuak eta, krudel xamarragian igual kartzelan sartzen. Bai, dudarik gabe. Eta guk, adibidez, eztabaidatua izan da gure taldean baita ere, eta Germanen Rodríguezen anaia 11 aldiz esan du. Ez, nik nahi dudana ez da Martin Villa kartzelan sartzea, 84 urteko pertsona batek kartzelan ikustea, krudela iruditzen zain niri, baina bai epaitua izatea. Aulkitxoan eserita egotea. Kondena sozial. Nire aurrean ikustea. Nik botako ditudan guziak entzuteko. Eta berdin, bere garaian, bere mandatuan egin ziren hildako guzien begirak mantentzea. Eta kondenatu izatea. Zertarako? Gaur egun dituen, Martin Villa dituen, ohore guziak desagertarazteko, bata. Eta etorkizunean, historia liburutan agertzeko kriminal bezala. Ez transizioaren aita bat bezala. Hori da nik nahi dudana. Eta horrekin batera, Servine epaileak erantzunkizun zibila jarri zion, 10 milioi eurokoa. Eta esateko, berak jarri behar ditu, diru horiek, edo handiagoa, edo askoz handiagoak, hildakoen familikoei, indemnizatzeko. Eske, orain, gauza kurioso bat gertatzen ari da, hemen, Nafarroan eta Baskongazetan baita ere. Bi lege ditugula, orain martxan jarri da hemen Nafarroan, bakizuenez, batzorde berezi bat, estatuko funtzionarioek egineko kalteak, violentzia kasutan, indemnizazioak jasotzeko. Baina zuk esaten duzu, oso ongi, oso txalogarria, baina erantzunkizunak ez dira Nafarroko gobernuarena. Erantzunkizunak da, Madrilen. Polizia foralak ez zuen egin hemen torturak eta tratu txarrak eta hilketak. Egin zuen Guardia Zibila, egin zuen polizia. Eta orduan, ongi dago, baina ez galdu iparraratzen. Erantzunkizuna daude Madrilen. Madrilen oraindik ere, San Ferminetako kasuan, ez du inolako modutan, esan erantzunkizun horiek berea direla. Ez da zuzendu Germán Rodríguezen familikoei,
Juan, esateko, barkatu. Ez da agertu, horien aurrean esateko, zer modu zaudete. 40 urte pasatu dira, eta Madrilgo gobernuak, PP-koak eta PSOE-koak ez dira ezer egin. Orduan, erantzunkizun penalak eta zibilak Madrilen kokatuta dago. Eta hemen egiten bada zerbait oso ongi, eta oso txalogarria. Baina horrekin ezin dugu estali erantzunkizunak non dauden, norenak dira. Eta hori da guk bultzatu nahi duguna. Gure kereilekin, gure ekitaldikin, gure gauza guztien salaketekin, eta urteroko egiten dugun konzentrazioekin, eta hola. Eta hori kontuan izan, bestela desdibujatzen dira gertatu dena eta erantzunkizunak. Claro, PSOE-koek errango dute ez, gertatu zen Gernikako orain uste dut urte hurrenean, bombardaketaren urte hurrenean, joan zela lehenengo aldiz PSOE-ko uste dut ordezkari bat, baina, claro, haiek erraten zutena da, haiek ez dutela ezer ikusteko, haiek ere izan zirela frankismoagatik erreprimituak eta bar, eta orduan haiek ez dutela, gobernu bezala barkamena eskatu behar, hori da erraten zuten. Bai, baina, Estatu espainolak, bai, erantzunkizunak, bazituen, ez da, Gernikakoan. Eta Estatu horren ordezkaria gaurkoa da gaurko gobernua. Eta orduan ezin da esan pajaritos por aquí, ez da nire ardura. Zuk, bai, baduzu ardurak onartzeko hori estatu krimen bat bezala, eta horren arabera, estatuak zuk gobernatzen duzun estatu horrek, erantzunkizun horiei, aurre egin behar zai, ezta? Hori da gertatzen dena. Fue entonces y yo, mi gobierno, no tiene nada que ver con eso. Zuzara estatu espainoleko gobernua. Eta estatu espainola pendiente du. Oraindik ere pendiente du hori. Hori da, hemen Nafarroan guk San Ferminetako kontuarekin esaten duguna. A ber, gauzak bere lekuan, gauza bakoitza bere lekuan jarri behar, Eta guk nahi duguna da lehenbiziko pausoa. Estatuak, gaurko gobernuak, onar dezala, 1978ko San Ferminetan gertatu denaren sarraskia hori onartu. Zure ardura izan zela, zure polizia. Eta horren arabera ikusi gero, hurrengo pausoan, biktima zeintzu dira. Ez da, bultzatu baita ere, justizia lortzea. Sabin, akitzeko galdera bat, segura honditzek errango dizutena, zu Sabin Bizket, ilusoa zara, hoi ez da inoiz gertatuko, hauek dute boterea, eta hemen beti karta txarrak tokatuko zaizkigu. Baina zuek idatzian, egin duzen komunikatuan, aldi berean erraten duzue, azkenean, gauzak mugitzeak balio duela. Inork ez zuela espero, de repente, 22, ez? Nola baitere inputazio egotea, eta hor daude. Bai, gauza guztiak eztabaidagarria den dudarik gabe. Guk egiten duguna, beste batzuek egiten dutena, bai. Argentinara joan ginenok, mila bat salaketa eta kereila horiek. Batzuk, komentatu zuten, ez da ezer lortuko, hortik. Zalantza handia ziren, gure partetik baita ere. Baina horren, perspektiba batekin, aztertu behar dugu gaia. Eta esan dugu, hau zaber, orain 20 urte, edonori galdetzen bagenion, ailegatu garen punturaino, ailegagarria zela, zer esango zuen. 22 inputatu, ministroiak, guardia zibilak, poliziak, epaileak, medikuak, epaituak. Epaituak izatea lortzea. Martin Villa, prozesatua izango zela. Orain 20 urte, ez da nik ere, pentsatuko nuen. Ulertzen, orduan, partidak zuzu badakizu.
bueno, kartetan aritzea gustatzen zait, eta ez behinka eta hola, ezta? Eta zuk, bueno, ailegatzen zaizkizun kartekin jolastu behar. Batzutan, bueno, karta honak sartzen zaizkizu, beste batzutan txarrak, baina kasu guztietan hoiekin jolastu behar. Eta hoiekin, bueno, badaude joku batzuk gaizki ateratzen zaizkizuna, eta beste batzuk ongi. Politikaren munduan berdin gertatzen da. Eta begiratzen badigu partida osoari, Argentinan jokatakoa eta hemen jokatzen ari garena, begiratzen badiogu guzioi, nik uste dut aurrerantzako bidetik goazela. Naiz eta momentu batean, has perdido la grande. Hor dago, inkluso bat, galdu duzula. Bai, baina, bueno, oraindik bi joku gehiago ditugu eta ikusiko dugu. Metafora horrekin utziko dugu, kontuz edabidetan aterako titular simplifikatu horiek gehiegi batzutan laburtzen dutelako eta tapatzen dutelako gauzak egiazki nola diren, eta kasu honetan, ikusi duzen bezala deskantsoan gaude, edo bertzen modu batera errateko oraindik partida luzea da, nahiz eta txantxo batzuk galdu diren, ikusiko da, zer moduz jokatzen dituzen hurrengo partidak, Sabin. Bueno, saiatuko gara ongi jokatzen. Milo eskerra honit. Bale, eskerra zubi. Hauxen izan da dena gaurkoz, irailaren 4 astearte honetan magazinean, bihar ere hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.